bueltan orengo honetan irarpegi ikusten duzue, videoblog batetan gaudelako. Kasu honetan pizkat kontatzeko Japan Weekendeko esperientzia, bi ataletan edo gutxi gora bera banatuko dugu. Alde batetik pizka bat hasieran jarriko dizuet nire ahotsa fondoz argazki batzuekin eta bideo batzuekin, eta gero bigarren atalean pizka bat erosi ditudan gauza ezberdinak erakusten, besterik ez. Eta hasiera emateko esan beharra dago merezi duela kostatu egiten ditu, kostatzen dau, minimo 8 euro, bale? Daude, arraroa da, minimo 8 euro, bale? Gero badago 10 euroko sarrera, 15 eta 5, eta gero 10etik aurrerako sarrerekin opaitzen dizkizute serie bat, pelikula bat, eta alakoak. Beraz, 8etik 10era ez dago diferentzia asko, eta opari batekin, inoiz baino beto. Beraz, erreran aldetik, primeran ideia ona, internetetik piegun baino lehenago arte reservatuan da, euro bat garestego atertzen da, baina ez dago txarto, zeren eta holan aseguran dego zuen sarrera, hori oso ona da. Zer gehiago, ala joan eta bekeko pabelloi oso bat da, eta itxelakoa da. Sartu bezain pronto dendetatik bueltatxo bat, gero aktivitatez berdin. A ver, ¿me ponen la musiquita? Pónmela. Oh, qué bien se oye. ¡Viva! Arquiel, un aplauso para la técnica de sonido. Regidor, que no es en directo. Qué decepción. La conocéis, ¿no? ¿Qué hemos aprendido?
konferentziak, kontzertuak, Japon hizkuntza japoniarrari buruzko etxalde bat ere egon zen, gero cosplayak, bueno, jendea bai egiten dituenak, gero konkurtsatara sartzen direnak, primeran, jateko be super ondo ere, han bazegoen catering txikitxo bat, tokitxo bat, normalean bekean, paioi bekoitzean dago tokitxo bat, dola pizkat igota, eta egoten da hor beti barra bat, eta normalean kontratatzen dute catering bat, edo gerlako zozera, eta horren baten dute janariak, eta lagoa taberna txikitxo bat, baina. Eta gero horretaz aparte, bazegoen tipiko postu janari japoniarrarekin. Baina oso ondo, gu jan genuen, neu joan nintzen duen lagun batekin, eta jan genuen, taberna txikitxo horretan, eta bacon gaztagazko bokatatxo bat, 480 orako gauzatxo bat, bero, eta dan, azken antxos nagati izango balitz bezala, primeran oso ondo, eta jategaren aldetik oso ondo, gero cosplayak eta nanoa jendea bazegoen adibidez hortik kani bat egiten zeukala egina, bordatuta, hartzo txikitxoarekin eta dana, bazegoen hortik bikote bat, kiritu eta zuna bat, primeran, flipatu nuen, aia matxu maitia, zer gehiago zuen, gero loleko hainbat pertsonai ere bazoen hortik, eta bar, dentako politak, igual klasikoak ez, Tokyo Shop eta lakoetakoak, igual behar badaten denda klasikoak, baina ondo, oso ondo, presioak ez ditut komentatuko badak. ¡Ay, Dios! Está pornotizando a la Hani. Está convirtiéndola en una Ani pornográfica. Hauek joan barzara txartelarekin eta txartela izatea beldurra horrenduko duzunari buruz, baina super ondo, kriston figurak, kamisetak, posterrak, txapak ere, baditut emendik txapak erakusteko, hau erakusiko dizuet honan txapa, hau, zati hau segurazki bakarrik izan da nire atxasik, hau egiten nari nahi zen da nintxe bertan erakustaren atxapa,
ez dauka zentsu askurik, baina bueno, denetare, madre mia, denetarik pizka bat, basuen erosteko, Minecraftako gozak be, pizka bat, produktu artesanalak ere, zegoen den da bat askorakarri zidana, ideia hori, zirera, egiten zuten zen produktu Japoniatik ekarri zuzenean, ordun, zuk zenio, bueno, atxutan, han zeukaten gauza batzuk erosteko, eta zuk eskatzen zenituen, igual behitzen zuen haien katalogoa, eta eskatzen zuen nuen, eta haien joaten direnean Japoniarra, joaten zirera 2 alditan, edo 3 edo 4 alditan urtero, Japoniarra joaten ziren, eta nerosi, eta ero jakartzen zizuten, esaten zizuten zenbat kostatzen zuen, eta bar, eta zuk ordaindu egiten zenuen. Oso ideia hona, gaina produktu Japoniarrak egunean, primeran, bazegoen, zer zegoen, eske ez dakit ez da zer komentatu egia esan da, eske, ikusi genuen denetarik, denetarik, bazegoen hortik ere auto batzuko lan, en plan, irudikatuta, manga ezberdinetako edo anime ezberdinetako pertsonaiak eta, bueno, lokuron, eso den kotxeatxe eta fijo realiak bezera egingo zutela lasterka, baina, bueno, gero, ez dakit ez da zer komentatu, a ber, ondo, jendea super ondo, super animatuta, super majoa mundu guztia, primeran, nik benetan primeran pastatu dudala, eta datorren urtean animatzen bazarete, etorri, gero eta gehiago, gero eta beto. Eta, bueno, eta pizka bat lan gainetik komentatuta, behar badaia pasatu nez pizka bat, era guztera erosi non, ez dakit oso ondo zer komentatu bez. Ordun, a ber, ez nituen gauza asko irazi, a ber, joan nintzen, eta lehenengo 5 minututan 20 euro gastatu nituen holan, apote pronto, pimba, agur. Que esaten dudanean txartelak, joan barzalera girko soldata, eta txartera temblekea izatea, egotea hor, txartela, me cago en la leche. Vale, egia da, vale, lan izan behar da, benetan. Betu, hori gorotzen dauk, joan ginera, denda batera eta kontatu zigula tipua, Mangamorean edo ustute komentatu zigula, zoela jende batzuk, pertson batzuk, urtean zehar dirua horresten zutela, gero, Mangamorera eta lakoetara eltzen zirenean, arrastu eta zeukaten diru guzti hori gastatzeko, eta etzen ziren baten eta beltzen zuten, pamba, 300 euro dun atakada, pimba, eta tu, 300 euro, hostia, galdu eta 300 euro de un golpe. Venga, toma locuron. Pues ya verás cuando lleguemos a Little Pony. Sí. No, a la puta casa. Por una ya es suficiente. Porque la
decir algo? Van a cantar algo de Kingdom Hearts. Para después, para llevarte. Secuestrada. Que no, ya me caí, perdón, toma. Ahora no sé si seguir bebiendo o no. Bueno, me fío de él, que es buena persona. Master Year, que Master Year. Perdón, cierto. Vale, vamos a seguir, como decía, con Kingdom Hearts. Es una canción de Utada Hikaru que se llama Hikari. La conoceréis, me la han pedido, así que... Me la sepa, vamos a subir, ¿eh? En fin, osea, holakoak egiten dira. Eta hasiko naiz igual erakusten txapak igual, bai, txapak hasiko naiz erakusten. Hau da, osea, orain lehenengoko txapa hau izango da, bestak ez dira helduko bere nivelera inondik inora, vale? Osea, hau argi izan. Txapa hau da munduko hoberena. Tian. Bai, Pop Esponjako txapa bat da. Vale, erosi genuen estan baten, txapatxo bat, haiekin hitz egiten eta bar. Eta gero txapa bat erostagatik zeukaten kutsatxo bat, txapa batzuekin sartu eskoa eta autokatu zitzaidan, vale? Osea, bueno, en fin, Pop Esponjako txapa bat. Gero ere, lau txapa, bueno, hiru eta hori opari erosi nituen, osten zaidala txapa hau, mamma mia, txapa hau. Nik ez dakit, fanatiko bazarete serionetakoa ezagutuko duzu, baina bestela ez duzu ezagutuko. Hau, ona, holan, ez dut honen, bai. Txaan! Tardisa, doktorearen Tardisa, Doktor Juko Tardisa, vale? Ikusi nuen eta zonan, eraman behar dut, vale? Doktor Ju da, eta txapa bat da, Tardiz bat da, eta bueno, en fin. Beste hau, klasikoen artekoa, behar bada, oso klasiko izango da, vale? Programa hau baditu urtetxo batzuk, bueno, programa, ja ez dut egiten, programa, zara, egin zuten pelikulak eta bideojokoak eta dana, eta ja gaur egun, ez dute olakorik egiten, vale? Ghostbusters, Cazafantasmas, eko txapatxo bat ere, hemen, polita ikusi nuen ere, eta eraman nuen, oso importantea dau. Eta gero, ja, ikusi nuen beste izan nuen, hau eraman behar dut bai edo bai, pertsonalki nire teologia biojokoetan, nire teologia ez guztokoena, baina igual guztokoenetarikoak, vale? Osea, eta hau ja da zuzenean, N7, ez dakizuenok, N7 da Mass Effecten separrek daraman zenbakia, N7, vale? Eta bestela euskaren konterrea egingo dugu Mass Effect zuzenean, instalatu behar dut berriz ordenagoian, baina bestela ez baduzu ezagutzen esan, eta euskalen konterrean egingo dugu
Mass Effect zuzenean. Txapita hemen ondo jarrita, hor, zuzen. Eta hori txapen aldetik. Orain txapa emateari utxiko dut, eta hasiko naiz beste gozagilago erakusten. Eta erakutsiko dizu, eta adibidez, hauek, liburu bat, liburu komiki bat, eta banatzeko, horriak markatzeko hoiek. Alde batetik dago, hau, doktore jauna, eta jartzen duela, keep calm, I am the doctor. Vale, lasai egon, neu doktorea naiz. Epa, saia da, saia da guenkanaren aurrean hau egitea. Vale, hau alde batetik, eta estatero zinuen izan zela, plan. Doktor Who ezagutzen duzuenok, badakizu ezer den hau, aingeru, nola gitzuli, Angel Lloroso, oza, negara egiten duen aingerua edo, vale, gure energi temporalarekin, narimen batatzen zirenak, ez baina hiltxartu ez batu txartu gogoraren, eta beko testua, keep calm, and don't blink. Lasai egon, eta ez itxi begiak. Honen arazoa zan, begiak izten zenituenean zuana etortzen ziren, baina ikusten zenituen bitartean ez ziren mugitzen. Orduan horregatik esaten du don't blink. Vale? Dr. Who gomendatzen dizuet pillo. Baina, pillo. Bueno, lagunok barkatu, bideoblog jaunen bigarren zatia, bi zatitan geratu da. Vale, lehenengo zatia kalitate hobeagoarekin ikusiko duzu eta aldiz bigarrena, lehenengokoa kalitate txarragoarekin eta bigarren aldiz hobeagoarekin. Izan dut arazo txikitxo bat, nun, barkatu, daukat, bizkar daukat kaskata. Izan dut arazo txikitxo bat, nun Camtasia zazpizio zergatik hautatu duena blogaren atal bat txarto grabatxarena. Orduan, nago egiten frogatzen ari naiz X splitarekin, zuzenean grabatzen, local recording batekin ez, ea holan, ondo lortzen dugun egiten. Era bereat, bariose konprobatzeko pixka bat Camtasiak grabatzerakoan, grabatzen du kamararen tamaina txikian grabatu egiten du, eta orduan gero hori ampliatzerakoan kalitatea galdu egiten da, imaginaren kalitatea, hau da, pixelatu egiten da irudia. Aldiz, X-Split daukan abantaia da zuzenean handi jartzen dut eta ez da gertatzen pixel galera hori, ez da gertatzen edo ez da hainbat gertatzen. Orduan, erauz funtsatzen duena eta blogak egiten dugun orako, sistema berdaliko du. Nik froga pare bat egin ditut eta momentu zorndo. Orduan, geratzen den zatia, saiatuko naiz ahalik eta berdinen egiten originalari, vale, hor baditut gauzak prest, hemen ikusten nauzu bestarropa batzuekin, gainera txaparekin N6-piko, ez da zeia hemen nago, vale, nik eta ez dute zein erreza asmatxan onde montre, vale, hemen ikusten duzu nire N6-piko txapa, eta hon nago prest faltatzen zaizkidan gauzak, eta horietako bat zen, hemen daiko dan erosi nuen olako liburuzka komikantzeko bat, bale? Asko gustatu izan zaidana, gomendatzen dudana, erosi nuen den daztu gogoratzen, gero apuntatuko du, jarriko duzu hortek bokadeiotxo batetan, eta listo. Zozaren nukan esateko ere, eta aztu egin zait bat batean. Aztu egin zait. Aztu egin zait, benetan. Aztu egin, joan zidait burutik esateko nuena bat batean. Bueno, en fin, goratzen manez komentatuko dut, bitartean joango nahiz honekin. Liburuzkado komiki hau, bale, Dr. Who-ko ara, bale, Dr. Warg deiturikoa, itxen pizkat gehiago horbituko dizuet, hobetu ikusiko duzue,
bale? Atzeko aldea, zuek ikuste ezazuen, Trust me, I am the doctor. Barregarri iruditu zitzaidan... bai, izan mekagoen, jazaneko goratut bokideiuna, bueno, orain esango dut. Barregarri era oso majo eta simpatiko batetan saldu zidan. Nun joan nintzen nik, Japan Weekera joan nintzen, daukodan tardizeko kamisetarekin, jartzen duena Trust me, I am the doctor, eta orduan liburuzka hartu nuen, eta klaro, esalditzoa justo hor dago, Trust me, I am the doctor. Eta esan nuen, ez daki zergatik, bale? Ez daki zergatik. Baina, badago zeozer badago esaldi honetan, egiten didana, edo, esaldi hau zeozergatik, ezaguna egiten zaidana. Eta ez daki zer den. Benetan, ez daki zer den. Eta orduan tipa horrildu zan, hartu zuen, bueno, ikusi zidan liburuarekin, eta etorri zan, eta, bueno, liburu hau da, pixka bat, orain arte egon diren doktoren omenean, €2 bario du, eta lehik, saldizak arrapau, hor, gelditu. Listo, saldu didazu, esan didazu doktore guztien omenean dela, eta €2 tona, eta listo, saldu didazu. Pizkat barrutik ikus dezazuen, hortxe, bale? Hor, ikusi, hor, ez dago bat ere txarto, asko gustatzen zait, estilo ezberdinak daude, egilaren arabera, pizka bat estilo, hor, pizka bat estilo ezberdinan dago eginda, bale? Badauka, pena bat da, altal batzuetan, badauka pizka bat edizio faioak, ez dakit, horren txartan ez dut goratzen zingarren horri aldean zegoen baten bat, baina adibidez zegoen hortik batetan, geratzen zala igual esaldiak moztuta, bokadilloak moztuta, edo igual eskuma egira eta ezin zan ondo irakurri eta alakoak, eta pena ematen zuen, zeren eta oso ondo dago egina. Adibidez hemen, honetan, bale, fijatzen bazarete, hor, bokadilloa pizkat janda dago, alakoak gertatzen dira, baina, bueno, ez dago batere txarto, asko gomendatzen dizuet, eta gero, gogoratzen banaiz jarriko dizuet bokadillo batetan denda, bale, zuek nahi baduzue, gustoko baduzue, erosi ahal izateko. Hori, lehen komentatu nahi nuen, ahaztu zaidala, bokadilloena, utziko dut hortik, espezifikazio batzuk eta bokadilloen artean jarrita orduan, ingo duna izango da gaur gauean igo, bale, eta bihar goizean jaigote egongo da, nik egongo naiz ikusten, gozaltzen duen bitartean, bokadillo jartzeko eta bihar goizeko 7 inguru publikatuta egongo da jada. Ez dakiz zergatik esaten dudan, zuek ikusiko duzuenerako publikatuta egongo delako. Oitu da txarrak. Orduan, Dr. Wargeko liburua, gomendagarria. Zer gehiago erosi nuen? Bueno, pizka bat hau erosi nuen, sartu bezain pronto lehenengo 5 minututan, bale, hori ikusten ari zarete pizka bat atzetik, baten bat fijo ja imaginatu duela zer buruz den. Eta ikusten nuen eta esan nuen eraman behar dut, porque niri hau, hemen sartu zitzaidan anime hau. Eta nik ez nahiz oso anime fan loko, baina bueno, egia da, jarri zidatela Digimon eta Pokemoneko introak One Pieceekin eta jodidate infantxako bihotxonetan jodidate eta jaten dari naiz Digimon Advance ez dakiz zen titulua, osea, lehenengo Digimona baia. Eta era berean ez duzuen nuk ezagutzen ja aprobetxatuko dut hemen esateko eta niko lan gero erdidetatzen dutenean ikusteko. Igual gazteak zaretan ez duzu ezagutuko lehenengo Pokemon saioa eta sartuko dizuet hortik introa. Llegaré a ser el mejor que habrá jamás. Mi causa es ser entrenador tras mi gran prueba real.
viajaré a cualquier lugar, llegaré a cualquier rincón. Al fin podré desentrañar el poder que hay en Pokémon. Es Pokémon, hazte con solo. Es mi destino, mi misión. Es Pokémon, tú eres mi amigo fiel, nos debemos defender. Es Pokémon, hazte con todo. Sí, seremos mejor al fin. Te enseño yo y tú a mí. Pokémon, hazte con todo. Hazte con todo. Pokémon. Badudala, lortu dudala, lehenengo Pokemoneko introa, eta sartuko dizuet hortik ikus dezazuen gazteenak. En fin, itzuliz honekin. Ikusten duzue tamaina ez dela oso ondea, gauza asko ezin da izan. Bueno, lepoko bat da, jakin dezazuen, eta hau da, bale? A ver, pizkat hor ondo erreflejoa ez jotzea, hor, pum. Jo, ze ondo ikusten den konparatuta Kiss Split, oza, kauntasearekin. Hau, Juiren arima da, bale? Ez hau ikusi duzuenok, ez Sword Art Online ikusi duzuenok, jakingo duzu ezertaz duan, ez duzuenok ikusi, pizkat gainetik komentatuta, lehenengo zao, Sword Art Online lehenean, hau da, zaoko lehenengo denboraliko lehenengo 6 saioetan, gutxi gara, 6-7 saioetan, geratzen dira, hainbat pertson, geratzen dira bideojoko batetan harrapatuta, eta pixka bat, da nolabaitean, molala eta bizi irauteko olako nolabaiteko burruka, ez? Hau da, zuek konturatu, zuk norbait hiltzen baduzu jokoan, bizitzarrean hiltzen dela, eta arrebez, zuk hiltzen bazara jokoan hiltzen zalera, orduan, klaro, dago, pixka bat, burruka hori nun morala dena eta nik bizi irauteko, aurrera joateko dagoen burruka hori, ez? Bueno, ez dakit ez dut ondo goratzen hiru, lau edo bosgarren saioan, Asuna, bale? Ez duzunok ezagutzen ikusiko du irakutsiko zuet, bale? Asuna neska hau eta Kirito, gure protagonista, mutiko hau, erretiratu egiten direra denboraldi batetan, de la línea de frente ditzen diote haiek, frenteiko lerroa edo lan, pizkanak itzulita, kasero, erretiratu egiten dira eta etxe bat erosten dute, ez duko etzen zein nivelean, vale, daude da nolabaiteko piramide antzeko bat, obalatua den kono piramide nazketa bat, bale? Eta daude egun nivel, eta zogoratzen zein niveletan erosten dute etxe bat. Eta egun baten txango bat egitera joaten dira, eta basoan umetxo bat aurkitzen dute. Ez duena zer goratzen, eta zaintzen dute, eta denborarekin asmatzen dute, edo umetxoa goratzen du, bera dela enkargatua zena usuarioen emozioak eta bar kontrolatzeko, eta jakin itxegiteko, eta bar. Eta orduan, zau amaitzen denean, Kiritok, informatika edo ez dakiz rollo robotika edo ez dakiz letxez ikasten ari duen, lortzen du salbatzea Yui, ona, hor, zaila, zaila da, ez pentsa, nolabaiteko, hor, zer random den hau, kauen la, ostra, lortzen du, zera, zer random den, megauen tal, lortzen du, Yui salbatzea, honetan, negasotin altzeko honetan, eta gero horrerago, lortzen du programa bat sortzaz eta bar, eta eramaten duten nolabaiteko webcam antzeko bat hemen jarrita, eta, erakusten die pizkal mundua, eta holan. Zau oso polita, oso gomendagarriare, gainera nire ustez sakontasun filosofiko bago nahiko sakona dauka aurratzean, eta gomendatzen dizuet, behin baino gehiago ikustea, birritan erutan, ondo ulertzeko. Zeren eta ez dut uste batetan dena ondo ulertuko denik, lehena saldatako molaltasun burruka hori,
oso sakona delako. Jarraituz erosi nuenarekin, poster batzuk ere erosi nituen, eta, bueno, hemen erakutsiko dizuet lehenengo posterra, vale, goma eskapatzen zaidala. Asmatu zerenak diren, osea, erosi nituen poster guztiak, saukoak ziren, vale, hemen dago lehenengokoa, a ver, ondo ikusten den, gutxi gora bera, bai, jode, ez nahiz atxera bota behar bezebez, madre mia, hemendik aurrera blogak, X-Splitekin egingo ditugu. Bueno, oso polita, Kirito Mutilla, Asuna neska, Sao lehenengo denboraldikoa, lehenengo satikoa, vale? Gero ja azten dira zera bestearekin, ez dudana gogoratzen izena. Ez dut gogoratzen izena, vale? Lifa eta baragertzen diren joko horretan. Eta, bueno, hau da bat, orain erakutsiko dizuet beste biak, eta bitartean, hau erroskatzen dudan bitartean eta bat, komentatu pizka bat, azkenean, Jason eta Urtzuluk, etorri egin zirela Euskalen konterra, aia matxo maitia, etorri zirela Japan Wikera, eta egonkinen, boltatxo bat emoten, haiek ere gauzak erosten, eta abar, oso ondo pasatu nuen haiekin, frogatu zuten Mario Kart Wii Uan, nik alde batera utzi nuen zeren eta Wii Ua eta Mario Kart, en fin, ez ditut oso ondo kontulatzen, baina hori bai hartu nuen matua eskutan, eta ostia, harritu egin zitzaidan zein pizu gutxi zeukan Wii Uko mandua, ikusten zen olako tosko antzeko bat, eta ostia, ez du batere pisatzen, harritu zidan. Gainera dauka telebista ikusteko botoia eta dana, oso ondo prestatuta dago Wii Uko mandua, oso ondo egina Nintendo. Egia esan da harritu zitzaidan. Oso ondo. Eta oso ondo pasatu nuen Urtzulu eta Jasonekin. Galdetuko diet, irausten didaten, egin genuen irurok batera egin genuen argazki bat, eta galdetuko diet irausten didaten miniatura bezala jartzea. Gustatuko litzaidakeelako, ostia aditz laguntzaiakin. Hori gutxi gora bera, jarraituko naiz urrengo posterrak desenroskatzen. Urrengo posterra pizka bat Triple X da, beraz, mesedez, umeak tapatu begiak, vale? Ez da, ez da inbesterako, vale? Baina... Ez que imaginatzen ere naiz ja ziratik komentarioak. Eta hori, umeak mesedez pizka bat begiak itxi. Hau pizka bat Triple X delako, vale? Itxoin, hor, buruz bera egongo da. Bestela, hor, ondo. Vale, Asuna... Vale, hor deko zu, Asuna pizkat postura Triple X-ean. Vale, ez que imaginatzen eneiz komentariak kabroialakoak, imaginatzen eneiz zuen komentario guztiak, kabroiak. Vale, eta da erosi nuen bigarren posterra, hau ere oso polita, Kirito eta Asuna. Bai, zaoko, besteak bezala zaoko lehenengo, denboraldiko lehenengo zatitxoan. Super politak dira posterrak. Bereziki, eske kabroialakoak ikusten ditut komentarioak. Moderatu pizka bat mesedez lagun, oke? Benetan, moderatu pizka bat. Eta ez dakik jarriko ditudan eurmetan, egia esan da, pena ematen dit poster hauek estlopea txaga super politak direlako. Pillo gustatzen zaizkit poster hauek, super politak dira. Eta, zer gehiago falta zaigu? Bai, hemen atzean dudana. Igual ezaletara fikatu, baina tapatzen du iRacingeko izena tapatzen duela. Por cierto, gomendatzen dizuet eserleko hau erosta, Versus Gamersen €295 zera, kamiseta bat ere erosi nuen. Gainera gogo asko nituen kamiseta hori erosteko. Eta, a ver, hemen daukat. Hor ja pizkat ikusi duzue, vale? Gogo asko nituen kamiseta hau erosteko. Random, zaila da, vale? Hor, ez dut horrein ondo kontrolatzen teknika.
Bai, hor, pizkat. Bale, ikusten duzuenez, League of Legendseko kamiseta da. Ani pertsonaiarena, mikroa mugitu zait, igual ez den zuen lehen baino, bizain ondo, entzuten. Bale, Ani eta bere hartzoa, bale, hor ikusten duzu Ani behan, eta hartzoa bere itzala bezala, asko gustatzen zait kamiseta hau, pilo bat gogo duele, askotik ikusitan nukala kamiseta, eta pilo bat gogo nituen erosteko 12 eurotan, kamiseta gehienak, 10-12 eurotan, bizitza ezaizkit oso garesti ezaizkit iruditzen, eta oso politak. Eta besterik gabe, onartu izan da bloga, espero dut gustoko izatea, hola berezeki komentatu dezaket, ja maitzeko, badagoela, utziko dut hortik ere, momentu batetan, hitz egiten dute sarreraren presioari buruz ez dut asko komentatzen, baina bueno, pizkat, era onera esan dut edo, eta baita ere pizkat komentatzea izan dituela Japan Weekends, izan dituela baita ere nolabaiteko goza txarrak, bale? Hau da, ez da guztia hona izan da, jendea super ondo portatu da, osea, itxelako izan da, jendearekin super gustora, estandekoek super ondo, baina alanda ere baditu beralde txarrak. Hasieran esaten dut adibidez, zera, 8 euro ezait dara garesti, eta berez, ezait garesti ditutzen, baina konparatzen bat dugu, eskaintzen zuena, adibidez, getxoko manga merkatuarekin, adibidez, ez dut asko kontrolatzen, bale, igual ez da adibide oberena, baina nik ezagutzen dudena da, bale, manga morean ez naizeneko egon, eta joatea gustatuko litzaiak, baina momentuz ez daukat nire posibilitateen barruan. Ordu nik ezagutzen dudana da, mangako merkatua, ez banabiltzarto, eta ez dela edonor zuzendu ahal nau, sarrera 2 edo 3 euro dira, eta eskaintzen duena, honekin konparatuz askoz ere gehiago da, bale? Hau da, proportzionalki, ingo bagenu, Japan Weekendza 8 eurogatik eskaini barko lukeena, askoz ere gehiago izan beharko litzateke. Bale, honek zen esan nahi du, konta egiten ari naiz presionen honetara, ez, nik nire, nola esaten dut, nik nire dibertsioa eta nik zein ondo pasatu dudanari ez diot presioa jartzen. Niretzako ordendu ditudan 8 euro horiek, bale? Ez dira joan boltz a un agujero negro esaten dena, nola baitean, bale? A un gaztainez esaten da un saco sin fondo, bale? Niretzako ondo inbertituak izan dira, ondo pasatu dudalako, divertitu naizelako, eta bar. Baina, guzti hori alde batera utzita, eta objektibo edo subjektibo ez dakit, liatzen naiz bihotxe horiekin pizka bat liatzen naiz, bale? Hau da, era neutral batetan konparatuz, bale? 8 euro eskaini denerako oso garesti izan da. Hau da, zeuden, espanabiltzarto, bat, 2, 3, 4, 7, 8 denda, 10 gehienez jota, janariko estan bat, bale? Hori, 8 euro, gehi, horretaz aparte zuen aktivitate gutxi batzuk, orduaren aldetik gehienak koinziditu egiten zutenak, eta lehenengo 2 orduak, eta azkenengo 2 orduak ezegoen ezebez. Aktivitate bat bera bez, oza, goizeko 10-etatik gauiko 9-etara, 4 ordu ezekoan ezer. Eta horretaz aparte, bekean, oza, pabelloi bat hartu zuten, eta bekean zeuden 2 teloi, bat alde bakoitzan, espazioa murrizteko, oza, pabelloi osoa esartzeko, zergatik ez utelako okupatzen pabelloi osoa. Bale, horretarako
esalukatu pabelloi oso bat eta egin plaza normal bat kalean, Bilboko udalari baimenak eskatu montatu alizateko plaza barrian adibidez, eta plaza barria esaten dudan bezala Bilboko beste edozein plazan, eta askoz ere merkeago alterako da, me cago en tal, hostia. Osea, manga merkatura zoaz, eta 2 euro gatik, egun osoan egoteaz aparte, beste hainbat aktibitatere daude egiteko. Bale? Osea, mesedes. Honek ez du kentzen, niretzako gastatu ditudan 8 euro horiek, joan direra a un saco sin fondo, osea, ondo pasatu duelako, behertitu naizelako eta niretzako ez da izan hori. Nik ondo pasatu dut eta nik nire aldetik, edon hori gonbidatzen diot datorren urtera etortzera. Bale? Baina ez du berezi, nik datorren urtean joatea pentsatuta daukat, nolabaitean Bilbon egin duten lehenengo urtea dalako, eta esan ezagun, nik emango dio dela, hemen, bale? Lehenengo urtea izan da, eta nik emango diet komillen artean, el beneficio de la duda esaten dena, lehenengo urtea da, ez dakizu nola joango den, beldur zara, igual ez da ondo ateratzen, eta abar. Bale, lehenengo urtea delako. Baina, datorren urtean berdina gertatzen bada, ez pentsatu nik 3. aldian joango naizenik, bale? Berez, garestia da eskaini dutelako, eskaini dutenerako garestia da, bale? Baina hori, aklarazio txikitzu hau, bale, utzi nahi dute hemen ja, kostatzea, argi geratzeko. Beraz, bueno, datorren urtean ikusiko da zeren egiten duten, zeran prestatzen duten, eta bar, espero dut, hobeago izatea, gauza gehiago egotea, eta nolabaiteko berduru hori desagertzea, prezioa bera egitea. Ondori duitzen zait, adibidez, prezio ezberdinetan egotea sarrera bat, nun badibidez esatea 4 eurotan, eta 4 euro ja igual pizkat gehiagi izaten da, ez dakit, baina esatea 4 eurotan egun osorako sarrera, bale? Normala. Ez dakit, 7 eurotan sarrera eta anime bat, film bat oparitzen dizugu. 10 eurotan, ez dakit, pelikula bat eta anime oso bat, ez dakit, denboraldi oso bat, adibidez. 15 eurogatik sarrera eta anime batetaz denboraldi guztiak, ez dakit, imaginatu. Sarrera eta sao, eta bi denboraldiak. Osea, idei hori ez txarra eruditzen, nola baitean, golan bakoitzak ordainduko du nahi duena eta uste duena egokia dena. Bale? Eta, por txerto, beste gozatxo bat, Japan Weekendari buruz, enpresa pribatuak dira, osea, bera, enpresa pribatua da, eta egin duena, izan da, bolondrezak kontratatu. Hau da, enpresa pribatu bat zara, eta kontratu dituzu bolondrezak, hauei, ez ordaintzeko dirua, ez diozulako dirua ordaindu behar, bale? Eta horrekin zer egiten duzu. Zurekin joan behar den kontrolatzeko, eta joan behar den jendearen soldatak aurreztu. Bale? Hau da, igual, 20 pertsonen soldata, ez dakizen bat izango den, ordura joango da, ni suposatzen dute movida hori, baina imaginatu igual, 20 euro orduro egun bat, goizeko 10-etatik gaueko 9-etara, 11 ordu, bider 20 euro, 220 euro pertsona bakoitzeko, bider 20 pertson, 4.400 euro aurrezten ditu dala, eta 4.400 euro poltsikora. Bale? Orduan, aber zer gertatzen den datorren urtearekin. Adi egon naiz eta komentatuko dizuet, besterik ez. Baina ez bota pikutara ez sonegatik, amaiarako aklarazio negatik ez bota pikutara bideoblog osoa, bale? Pizkat, ikuspuntu biak mateko ez, hau da, nire ikuspuntu propioa ez, nolabaitan nik joan naiz, primeran pasatu dut eta nolabaitan, hori, ez da besterik ez, eta gero bestalde batetik neutro izan ez dagoen evaluazioa,
Bale? Pertsona neutro bat bezala, ez jarriz, ez alde batera, ez bestera. Erdigunean geratuz. Errepidean geratuz, bale? Ez espaloi batetan, ez beste espaloian. Erdigunean. Guiño, guiño, kodo, kodo. Guiño, guiño, kodo, kodo. Bale? Txiste honen ostean. Hemen utxiko dut bideobloga. Espero duzuen gustok izatea. Nahiko txoluzatu da bideobloga, bale? Ez dakit 30 minutu, edo ia 40 minutu diren. Eraz, besterik gabe, espero zuen gustok izatea, eta horrengo arte lagunok, agur!